Jatetxe batzuk bazkari soil bat baino askoz gehiago eskaintzen dute. Guruzu jatetxea esate baterako ez da proiektu gastronomiko huts bat soilik, zerbait gehiago da. Bilboko Indautxo auzoan ateak ireki berri ditu eta gastronomiarekin batera laneratzea eta gizarte konpromisoa uztartzen ditu. Ariel Jesus orain dela 5 urte heldu zen Boliviatik Euskal Herrira. Sukren, bere jaioterrian, sukaldaritzan lan egiten zuen arren, hemen ez du horretarako aukera handirik izan, orain arte. Guruzu jatetxean hasi da lanean. Doy un poco de apoyo en los postres, la ensalada. Venimos con muchas ganas de aprender. Guruzu ez da ohiko jatetxe bat, hori baino askoz gehiago da. Gastronomia, kultura eta gizarte eta arlo inklusioa bateratzen dituen lehenengo jatetzea da. 12 langile ari dira jatetxean lanean, euretariko 6 gizarteratze kontratuarekin. Lan mundurako prestakuntza ematea da proiektuaren helburua. Para poder ir a otros puestos de trabajo y estar preparados. Mi ilusión, que estén todos de jefes de cocina. Bilboko Indautxu auzoaren bihotzean, espazioak 60 lagunentzako lekua du. Eguneko menuaren ohiko prezioa 21 eurokoa baldin bada ere, menu solidarioak ere badituzte. Personas con dificultades de cubrir sus necesidades de alimentación puedan ocasionalmente venir al espacio y mediante menús gratuitos o a bajo coste puedan comer. Ateak ireki berri ditu eta erreserbak oso martxa honean doaz. Hoy tenemos unos 25 o 30 menús reservados. Inguruko bizilagunak ere gerturatzen hasi dira jatetxera. Pentsatu dut etorriko garela bazkaltzera adibidez. Ana eta Asun auzokoak dira. Guruzuren irekiera baliatu dute bazkaltzeko plana egiteko. Pues mira, tiene una pinta estupenda y estamos ricos, la verdad. La presentación me ha gustado mucho. Ensalada bakaio ensaladie. Oso da? Oso, ba. Etorriko gara berriro, bai. Errepikatzeko prest agertu dira.